Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur Irurtzungo herrira gerturatu gara. Orain alkatearekin hitzartuak gara pixkat herriaren inguruan solasteko, unaiekin. Beraz, lehenengo sartuko gara udaletxera eta gero bueltatxo bat emango dugu herritik. Goazen! Unai, kaixo, Irurtzungo alkate izan da, nola ikusten duzu Irurtzungo herria? Bai, zerbitzuei dagokionez? Bueno, zerbitzuei dagokionez, herria Irurtzun ikuste ongi kokatua dagoen herria dela, badira oinarrizko beharrak betetzeko zerbitzuak, eta lanean ari gara zerbitzu horiek hobetzeko eta oraindik ere heldu ez diren zerbitzu batzuk herria iristen diren. Eta etxe bizitzari dagokionez, leku askotan arazo bat izaten da, ez dakit aukera dagoen hemen bizitzeko, ze preziotan? Etxe bizitzaren gaia arazo bat da, eta nik uste ez dela bakarrik Irurtzungo arazoa, orokortua dagoen arazoa da, hainbat gaiengatik, ziurrenik etxe bizitza produktu bezala merkatuan sartu delako eta ez eskubide bezala, eta alor horretan ere Irurtzunen ondorio horiek badaude, aspaldian etxe bizitzen prezio asko garestitu da, alokairuena ere igo da, eta horri gehitu behar zaio, hemen behintzat eskari nahiko handia dagoela, baina eskaintza gutxi dagoela. Orduan alor horretan arazoak ditugu bai. Eta ezagitu dela, partetik hor fokoa jarri duzuen? Bai, pasaden legegintzaldian udaletxeak Nasubintzarekin batera egin zuen olako inkestaren bat herrian, etxe bizitzaren egoera ezagutzeko, eta dauden beharrak ere ikusteko, eta hor hainbat bizilagunek erantzun zuten, eta hainbat ondorio atera ziren, alde batetik badira hemen urte asko babes ofizialeko edo etxe prezio irisgarri batean lortzeko promozioak egin ez direnak, eta lor horretan udaletxea lanean ari da, eta udalplanaren modifikazio bat egin zuen, kamineroen lursaila delakoa horretara bideratzeko, eta Nafar gobernuarekin lanean ari gara, hainbat zerbitzuan badaudelako, zerbitzu horiek beste toki batean kokatzeko, eta bada irekita dagoen lerro bat hortik, gauza da, poliki doala eta beharrak orain ere badaudela, baina horretan lanean ari gara, eta gero beste aldetik ere, atera zen beste eskaera bat ere, bazela Irurtzunen igual pixu asko eta badaudela, baina bazegoela jendearen zati bat eskatzen zuela ere etxe bat pixkat jardin batekin edo basau modukoa edo. Eta horretan ere udaletxeak ireki zuen beste lan lerro bat eta urbanizazio berri bat egin zen Irurtzunen, orain dela urte bat edo eskase bukatua, eta orain gabiltza burokrazia edo papeleak denak erregistroan eta dena ondo kokatzeko, eta gero hor badaude lursail pribatu eta publikoak, eta horiek sartze bidean urte bukaeran, urte hasieran aukera hori dagoen. Bi lerro horiek ditugu zabalduak. Eta hori pixkat eskaintzari dagokionez, eta eskariari dagokionez, ez dakit hemengo jendeak ze joera daukan, hemen geratzeko, kanpora joateko, ez dakit irira, agian, Iruñetik gertu zaudetela. Bai, hemen Irurtzunen momentuz 2300 biztanle pasa gaude, eta azken urtetan populazioa gora egiten ari da, eta momentu honetan populazioaren kopurutan gehiengo historikoetan gaude, Orduan, hor hainbat faktorek eragingo dute, alde batetik Irurtzungo jendea Irurtzunen geratzeko apustua egin duela, Gero ziurrenik ere, Irurtzungo kokalekua autopistaren ondoan Iruña agertu izan da, baina Gasteiz Donostirako bideak ere azkar hartuta kokaleku estrategikoa izan daitekeela jendearentzat ere
bizitokia aukeratzeko garaian, eta gero ere pertsona migranteen kopuru bat ere herrira etorri da, orduan igual faktore desberdinen nahasketa batetik, baina momentuz behintzat hemen populazioa azken urteetan gora egin du. Eta kezkatzen duen beste asunto bat da lana, hemen lan egiteko aukerak, zer moz daude, ze industria hor daukazue ondoan, poligono egiteko bat. Bai, hemen Irurtzunen xok handi bat izan zen 2011 urtean Inasa itxi zenean, gainera itxiera oso traumatikoa izan zen, kaleratze masibo batekin. Eta hor bere garaian udaletxea lanean hasi zen, eta Nafar gobernuarekin inplikazioarekin ere bai, Nasugintza enpresa publikoaren laguntzarekin, Inasa zenaren espazio hori fabrika handi bat zena, berreskuratu zen, publifikatu zen, eta industriagune berri bat egin zen, Erabidea izenekoa. Eta momentu honetan hor dauden nabe guztiak beteta daude. Lehen Inasa fabrika handi bat zena, orain hainbat enpresa txiki daude, diversifikatu da, eta hor Irurtzungo jende nahiko hasi da lanean, eta poligonoak nahiko beteta daude, eta alor horretatik aukera badago. Eta industriatik kanpo, zerbitzuen kontuetan? Industriatik kanpo, komertzioa azken urtetan, egon dira komertzio batzuk, jubilazioen ondorez, itxi egin direnak, beste batzuk ere ireki egin dira, eta nik uste zerbitzu minimoak asetuta daudela herrian, ez? Hor ere, batzutan esaten dugu, Iruña ondoan izatea, batzutan aukera bat dela, o lagungarria dela, baina igual komertzioaren garaian ere hor Iruña izan dezaken konpetentzia igual ere galga bat izan daitekela, baina badaude momentuz bai. Eta jende gaztea edo gaztetxoak ikasteko kanpora joan behar diren, hemen dagoen institutoa nahikoa den? Hemen institutorik ez dago, hemen badago Atako ondoa, badela eskualdeko eskola bat, zeinetan Irurtzungo jendeaz aparte, etortzen dira ondoko baileretakoak. Ondoko baileretakoak, Arakil, Imotz, Oio, Goñi, hau da, ikasle asko dituen eskola da. Ez da institutoa, baina lehenengo DBH eta bigarren DBH ere badaude, eta hirugarren DBH-tik aurrera Iruñera joaten dira, euskarazko lerrokoak Biurdanara eta gaztelerazkoak Pio Baroja, La Granjara. Eta garraioaren aldetik nola dago? Garraioaren aldetik historikoki Irurtzun oso ongi konektatuta egon den herria izan da. Izan ere, gintuen bi linea, Iruña Gasteiz eta Iruña Donostikoak, orduan beti autobus nahiko pasa izan da, autobus ondo konektatua egon izan dena. Egia da, Nafar gobernuak orain ari da esleitzen linea desberdinak, eta esleitze prozesu horretan Irurtzunek galdu ditu ordutegi nahiko, izan ere orain Iruña Gasteiz linea esleitu zutenez, Iruña Donostiko autobusei ez diete geratzen uzten, ez? Ordutegi horiek galdu ditugu, gainera oso paradogikoa, oso zaila da ulertzekoa, autobusa Irurtzunik pasatzen da, ezin zara montatu Iruñara joateko. Esleituna beste lineakoa dela, ez? Nafar gobernuarekin hainbat bilera egin ditugu, lortu izan dugu, Iruña Gasteizeko ordutegi horietan ordutegiren bat gehiago gehitzearena, baina realitatea da egin zen aldaketarekin ordutegiak galdu direla, ez? Egia esan ordutegi asko zeuden, baina ez dauka zentzurik autobusa herritik pasatzea eta montatu ahal ez izatea. Eta gero ere, hemen Irurtzun ondoan Izurdiaga parean bazegoen tren geltokia, egia esan ez den hainbeste erabilia, baina tren geltoki hori deskatalogatu zuten eta ez dago aukerarik trena hor hartzeko. Baina bere garaian zegoen, ez? Eta hor ere, uste dugu, ziurrenik HTA eta holako tren eredu baten aldeko apostua egin dela, eta beste trena, benetan Nafarroa bertebratzen duena, bigarren maila batean utzi dutela. Hor lanean zaudete ez? Garraioari dagokionez ikusten dugun moduan. Eta, gu gure bueltatxoarekin jarraituko dugu, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, Unai. Eskerrik asko zuei.
tira, ile-apaindegi bat, sartuko gara, ber. Kaixo, ze sorpresa! Onge! Kaixo! Hala, zenbat eguz? Hala, sartu. Bai, agian hitz egiteko ezakit txokoren bat eta tartetxoren bat daukazu. Bai, badaukagu, bai. Vale, primeran. Torri. Hala, venga. Eta hitz egingo dugu. Zain nahi duzu nirekin hitz egitea? Bai. Bai, venga, oso ongi iduritzen zait. Hala, etorri nahi bat duzu hemen, ez zu eseri hemen, nirekin, nahi duzu? Hala, bueno, buelta emango diot, nahi duzu? Bai, eta zu igualo... Bale, nik hemen. Bueno, Zurine, erakutsiko diguzu pixka bat ile-apaindegia eta kontatuko diguzu honen funtzionamendua. Bale, bueno, venga. Pues, bueno, nire apaindegia ikusten duzula, ezta? Bueno, hortxe daukazu, garbitzeko ileak, gero hortxe barruan, atzian daukazuna, estetika logela, gero daukagu bazkaltzeko logela, bueno, batzutan, gero kafe bat hartzeko klienteak badaukagu ere, nahi baduzu ikustea? Bai. Bai, gero erakutsiko dizut, eta gero, bueno, badaukagu hor, kobratzeko gauzak, eta hemen, barrazten dugu, jende batzuk. Eta horri, eta, bueno, hau da nire ile-apaindegia, normalean bezeroak aurretik izordua hartzen dute, baina batzuetan egun batean ere onartzen ditugu, gero zerbitzu onartzen ditugu, zerbitzu desberdinak, eskaintzen ditugu, ile mozketak, koloreak, tratamentuak, eta baita orrazketak ekitaldietarako ere. Niretzat garrantzitsua da bezero bakoitza gustura sentitzea eta esperientzia atsegina izatea. Eta hori, zer gehiago nahi duzu? Eta, bueno, kontatu guztu pixkat ile-apaindegiaren historia, noiz ireki zenuen... Nik ireki nuen, 17 urtek dauka ile-apaindegi hau. Eta, bueno, lehengo, bueno, pertsona gutxi hasi nintzen, baina gero, bueno, daukat jente asko, eta daukat irurtzungoak, frantzesak, baiarakil ere, baie dimoz, bueno, danetik etortzen dira ona, bai, eta gustora, Eta, bueno, jende oso naturala, majoak, sencilloak, eske, bueno, bakarrik nire euskeragatik, baina irakurtzen ari naiz, euskera, eta horrezegatik ikasten naiz. Eta horrezegatik ostatzi zait asko hitz egitea, baina, bueno, Bueno, oso ongi. Eta, bueno, niri gustatzen zait jende honakoa, irurtzungoa, arakilgoa, eta, eske, dela jende maravillosa. Eta oso sencillo, eta, bueno, horrezegatik, ongi nago, ile-apaindegia batean oso garrantzitsua da, etengabe formatuta egotea, moda eta teknikak azkar aldatzen dira, eta eguneratuta egoteak, aukera ematen dit bezeroei zerbitzu hobea eta profesionalagoa eskaintzeko nik naiz parte hartzen dut ikastaroetan. Kolore berriak, tratamentuak eta orrazketa teknikak eragutzeko eta horrek asko laguntzen du lanean. Bezeroak erakartzeko niretzat garrantzitsuena da tratu pertsonala, herri batean jendeak gertutasuna eta konfiantza baloratzen ditu eta horrek asko funtzionatzen du, gainera sare sozialak ere asko laguntzen dute. Eta nolakoa da ile-apaindegi bat izatea herri batean, Irurtzun bezalako herri batean? Oso
oso positiboa dena, onak, oso alde positiboa txarrak dena. ditu. Ez, hor dana da positiboa. Jendea da, oso zerkanoa. Eta muy... herriko jendea da oso zerkano, ezagutzen dugu denak, niretzak Ilapaindegira etxorten ez da bakarrik ilea mostea. Baizik eta momentu bat izatea norberarentzat lasaitzeko eta ondo sentitzeko. Gure eguneroko bizitzan denok goaz presaka eta hemen jendeak badaki atseden pizka bat hartu. Dezakela, gainera gustatzen zait, bezeroekin gertutasuna izatea, hemen jende gehiena ezagutzen dut eta giro familiarrak konfiantza ematen du. Eta uste dut hori dela jendeak gehien baloratzen duena. Eta noski, herriko denda txikien, bizitza jarraitzea ere oso importantea da, nire ustez. Eta zuretzako hemen Irurtzunen lana edukitzea privilegio bat da? Bai, denetatik. Mira, nik lan egin zuten Madrilen, Katalunian, kursilloak, 2 urte, 1 urte, Frantziak ere, Jan Lezan, Alberto Zerdan, gero negoen Iruñedan, eta 10 urte ikasten, ikusi zenbat daukat, eta baina nire primera, si tendría que escoger o elegir, aurreratu, seria hemen, bai. Eta Ilapaindegi honetan txoritxo batek kontatu digu solidarioak ere zaretela. Bai. Bai, gehienaz, laguntza eskatzen badute norbait, ematen dugula, gure Ilapaindegia ez dugu bakarrik edertasuna lantzen, badugu alde solidario bat, ere fundazioarekin, elkarlanean antzen gara, ilea bizitzeko eta pelukak egiteko, kanzerrekin laguntzen dugu, ileak eramaten dugu librea, ez dugu kobratzen ezer eta ezer, bakarrik, sartzen dugu guri hacerlo. Eta, eramaten dugu, hortxe daukazue kalea, nahi baduzue eraman, eta telefonoa ere, informazioa nahi baduzue hartu, eta hori da. Eta, unibertsitate pribatuarekin laguntzen dugu ere, hilearekin, eta, berak ere egiten dute librearekin, ez dugu gogatzen ezer, ez, bale? Hori, gero, egiten dugu tratamentu, esan dut, medikuegatik, hilea galdu, duten pertsona laguntzeko, oso polita da jakitea gure lanak beste bati ibarre bat elkar diezaiokela, bale? Beste talde oso garrantzitsua iruditzen zait, belanaldi berriak, formatzea, Ilapaindegiko lana, nik barkatu, Ilapaindegiko lana maite dut eta saiatzen naiz. Erakurtzen bazietziaz, dedikazioa eta pasioa egiten den lan bat dela, niretzako, markatu. Eta Ilapaindegian erabiltzen ditudan produktua guztiak ikusten duzu, eta hori da, eske, Ze polita eta ze garrantzitsua ere alde hori. Eskerrik asko. Eta bukatzeko azkeneko galdera, nola ikusten dituzu hemen Irurtzungo lokalen egoera? Bertako lokalak? Epe luzea, Irurtzungo negozioak etorkizun ona izan dezakete, egokitzen jakitnez gero, herri ondo kokatuta da, bizitza lokal egokorrarekin eta jende pasoa etengabea delako, tratu hurbila, kalitatea eta zerbait berezia elkaintzen duten saltokiek
oso ondo iraun dezakete. Hala ere, garrantzitsua da pizka bat modernizatzea, sare sozialak erabiltzen eta inguruko herrietako zein Iruñeko bezeroak erakartzea. Eta, bueno, gauza bat, gure elkartasuna, elkartea, apoio gehiago ematen dute lokalerako gauzak egiteko, sorteoak, prekupatzen da gehienez lokalak sorteoak egiteko, lanak batzu para mejorar lo que es el local, los locales. Osea, daukazu elkarte bat zuen lana ere sustatzeko, ez? Bai, eta apoio handi daukagu, beraretzatik. Primeran zurine, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Eta, bueno, gu bueltatxo bat emango dugu hemen herritik. Eta hemen utziko zaitugu lanean. Bale, eskerrik asko, hala. Bueno, beste gunetarako, nahi bat duzuna, hemen nigongo naiz, bale? Primeran. Eskerrik asko. Hemen gaude Pikuxarren kanpoaldean eta kontatu iguzue pixka zer den hau, zergatik sortu zen. Bueno, pues ikusi dezakezutenez, pues hemen gaude Pikuxarren plaza eder honetan. Plaza eder hau orain dela 4 urte berritu, edo egin genula, auzolanean, gehien bat. Baina, proiektua aspaldiko kontu bat da. Proiektu honekin hasi ginen 2003an, Irurtzungo zenbait gazte eta eragile batzuen artean, kezka bat bagenulakoz, Irurtzunen jende gaztik bagenik igula euskeraz, baina gure artean ez genuen harremantzeko ohitura euskeraz. Beraz, momentu batean sortu zen aukera bat, lehen Mabel taberna zena, alokatzeko, eta funtzio horretan, taberna bat irekitzea publikora, non tabernariak betik euskaldunaz eta lehendabiziko hitza euskeraz egingo dutena, bermatzen genuna, eta taberna horrek goikaldean zaukanen jatetxean, erabiltzen genuen, bazkideak egin ginenak, elkarte bezala, elkarte gastronomiko eta kulturala. Orduan, gutxi gora bera, arrazoiek izan ziren gure hastapenetako. Eta, 22 urte pasa dira, ez dakit honen bilakaera nola izan da, zer antolatu duzue elkarte moduan, zer ez? Bueno, honen bilakaera izan dezen positiboa, baina beti ere, zenbait momentutan ere gogorra, ze azkenean ere taberna bat kudeatu behar duzu, 2008-2007 hor inguru horretan izan zen krisialde ekonomikoan, bizi jauntzea izan zen ekonomikoki oso gogorra, oso momentu gogorrak izan ziren, baina hori ekonomikoki, bai kulturalki eta sozialki Pikuxar proiektua ikusten genuen oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua Irurtzun baterako eta beharrezkoa ere. Orduan, urteak egin genuen aurrera, eta bai momentu batean heldu ginen bazkideen asebete elkartea bezala,
asebetetzeko pues, infrastrukturak pues, ez zirela behar bezala edo nahiko genukenak. Beraz, pues, horren ingurun egon zen gainbehera bat, zentzu horretan, eta pues, momentu batean ja hartu genuen erabaki bat, izan zen inflexio puntu baten hartu genuen erabaki bat proiektuarekin zer egin. Ordu, pues, momentu horretan egin zen jendearekin bildu eta zer zen behentzako Pikusar proiektua, eta argi ikusi genuen, pues, behar genula proiektuarekin jarraitu edo saiatuko ginela proiektuarekin jarraitu, baina behar genula beste eraikin bat. Beste eraikin bat, edo pues, alde batetik, proiektua jarraitzeko aurrera, elkarte bezala, pues, infrastrukturalki eta zerbitzu hobeago batzukin, eta taberna irekitzea oso garrantzitsua ikusi zen hausnarketa egin genuen, hausnarketa horretan. Orduan beraz, abuztuko egun batien elkartu ginen, eta egin genuen herriari buelta bat, eta hasi ginen etxe, zein posibilidadeak, eta bueno, ikusi genituen zenbait etxe, baina beti gure begiak ziren etxe hontan. Etxe hontan, gaur egun ikusten dena ez du zel ikusirik, ze adibidez, Barazkigun aldera beste etxe bat ziren bi etxe, ele bat egiten. Eta, negoziazio luze baten ondoren, honen jabearekin, lortu genuen erostea, eta proiektu bat osatu, bazkide gehiago bildu, eta gaur egun arte, taberna irekia eta elkarte eder bat. Eta taberna dago beti publikoari irekia, ez? Taberna publiko bat da. Honen kudeaketa zuzena da, esan nahi dut, guk kudeatzen dugu taberna, bazkideok, talde bat, konkretuki talde batek kudeatzen du taberna, eta langile guztiak direkt kontratatuak. Langile guztia daude hor kontratatuak lanean. Eta gero goiko partean daukazuet lekutxo bat bazkideentzako, ez? Horixe, hori da, taberna erabiltzen du plaza hau, uda partean eta orain kafetxo ikusten duzun modu. Bai. Eta gero goikaldea hori da bazkideentzako soilik. Bazkideentzako soilik esan nahi dut, giltza dugula bazkideok. Askotan ere egiten ditugu liburu aurkezpenak edo, zenbait ekimen kulturalak egiten direlik, beti ateak irekitzen dira eta jendea igotzen da eta egiten dire. Baina esan dezagun, bai, atzeko ate horretatik aurrera, pribatua da. Eta hau, publikoa irekia dugun plaza eta taberna. Hemen uda partean, erabiltzen dugu ere, kontzertuak, antzeslanak, zirkuak edo bakarrizketak egiteko. Orduan, eguraldi ona probesten, orain ez da ez duzu ikusiko, baina jantzen dugu hemen eszenatoki txiki bat, eta... Hor dago gordea. Hor dugu gordea, horixe. Bueno, oso ondo montatua daukazu ez. Pues bai. Saiatzen gara. Eta ze garrantzi dauka Pikusarrek herrian, ezakit herriko jendearentzat, ze suposatzen du, kulturalki... 2016-en egin genulik halako hausnarketa hori, ez? Egin zen barne hausnarketa bat eta kanpo hausnarketa bat, eta kanpoko jendeari galdetzen zitzaion, esan nahi dut. Igual, zu barruntik izan alduzu ikuspuntu edo ematen dizu zerbait, baina kanpokon eta, sorpresa ez, baina bai entzun genula, garrantzitsua zela Pikusar bezalako proiektu bat izatea Irurtzunen dako. Hori izan zen orokortasun batean, ez? Bai, ze azkenean gaur egun kulturalki bagara udaletxearen oso, esan nahi dut, bateragarriak garela, beraiek egiten dute berea, eta guk aportatzen dugu asko kulturalki herri hontarako. Kulturalki beti ere, esan nahi dut, begitzen dugula euskeraz izatea, euskaldun kultura bertako aktore,
musikari, horiek ere mugitzea, plaza ematea haiei ere, idazleei, eta gero, pues bueno, herri bezala jendearentzako hemen kafe bat hartzera euskaraz egitera, hori ematen dula beti aukera hori, eta beti euskara pues, oso arrotza izan denean Irurtzunen, pues nik uste dut gaur egun euskararen ikuspuntutik behintzat hainen arrotza ez izatea lortu dugula, herrian, herri mailan. Eta herritarren harrera zuengan nolakoa da? Bueno, pues herritarrek nik uste dut disfrutatzen dutela pila bat. Ze, pues, bueno, orain momentu honetan ez dago jende asko, baina hor barrenin ikusi duzu, zegoela jendea bere egunerokotasunean pues, honek ematen du Gaur eguraldiak ez du laguntzen. Egoteko, eta pues, beti ere, beti daude gauzak hemen. Erreferentzi leku bat, Hori da, horixe. Eta Irurtzun herri bezala nola ikusten duzue? Ez dakit, bai zerbitzu aldetik, gero aukeren aldetik, bai lana, bai etxe bizitza. Pues, bueno, pues Irurtzun herri zerbitzu bat da, esan nahi dut. Azkenean Irurtzunek da Baiara ezberdinen hiriburua. Arakien hiriburua, Imozko jendea eta Goñi edo Oioko jendea ere hurbiltzen da ona. Hori da aspaldiko kontua eta betiko ohiturak. Irurtzunen pues, beti izan da merkatu garrantzitsu bat. Ondoko herrietako jende guztia aste arteetan etortzen ziren Irurtzunera, pues, merkatura, pues, erosketak egitera eta beti izan da. Beraz, zentzu horretan, pues, zerbitzu aldetik, pues, badugu herri zerbitzuko herri bat. Hobetu aldirenak, noski baita ere, horretan ez naiz hartuko, baina gero etxe bizitzan aldetik, pues, bueno, pues, beti orokortasun batean bezala, pues, gure garaian egin ziren etxe bizitzak publikoak edo, bueno, VPO horietako proiektu ezberdinak egin ziren, gure gazte ginenin, pues, horra sartzeko aukera izan genuen. Gaur egun zailagoa, orain egiten ari dire, horre atzean ere, bueno, horren ingurun, pues, saiatzen ari dire, bueno, ez dago oso sartuta ere, ezin dut, baina, bueno. Baina bai, gutxi bada ere, edo pixkanaka, baina herriak egin du gora. Biztanlegoan, 80. hamarkadan 2000 inguru ginela, gaur egun ja 2200 hori sendatuak, nik uste dut bizitzen jende gehiago badagoela. Eta etxe bizitza motaren arabera hemen zer da ohikoena? Etxe bizitza handiak, pisuak, ez dakit. Pues ikusi dezakezunez, pues garai batean... Denetarik. Bai, garai batean hau herri migrante asko jaso zuten herri bat izan zen, 60. hamarkadan, pues hemen fabrika etorri zela, orduan, pues Espainiako migrazio pila bat heldu zen, eta bapateko behar batean, pues Irurtzun eraiki zen bezala. Pues arkitektonikoki, pues itxusi. Ez zen mantendu bertako eta zonaldeko arkitektura edo, baina, bueno, pues garai horietan gauza horiek ez ziren kontutan izaten, baizik beharren arabera eta egin dire gauza oso itxuski batzuk. Gaur egun, ja ez da inbeste igotzen, ja gauza horiek zentzuki hartzen dire. Eta orain komentatu dizuan azken proiektu horretan, dire pareatu moduko etxe bizitza, bueno, pixkot Irurtzungo etxe bizitzan altuera pixkot jeisten nahian. Eta horretan, ez? Horixe. Bueno, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta bueno, hemen uzten zaituztegu oso proiektu polita, eta bueno, mila esker. Zuei, nahi duzuen arte, hemen izango gara. Bueno, orain komentatu diguten bezala, Aizpea elkartearen egoitza hemen da, Pikuxarren egoitzarekin partekatzen dute, orduan ikusiko duguean norbaitek hartzen digun.
Kaixo! Kaixo, egunon. Hau da, Aizpea elkarteko egoitza, ez da? Bueno, Pikusa elkartea da, bai, eta hemen biltzen gara Aizpeakoak, bai. Eta ezakit, agian hitz egiteko tartetxo bat daukazu? Bai, oazen gora. Bale. Bueno, Nerea, txoko polito honetara ekarri gaituzu. Kontatu guzu pixkat zer den Aizpea eta noiz sortu zen. Bueno, Aizpea euskara taldea da, Irurtzungo euskara taldea, eta nahiko erreferente da sakanan, esango nuke, segurazki denbora luzena edo daramana. Aizpea sortu zen 1994 garren urtean, hasiera hortan, zailtasunekin, eta lortu zuten gero hainbat urtez, orduko sortzaileek hainbat urtez, euskararekin lotutako jarduerak, euskara eta euskal kulturarekin esango nuke, lotutako hainbat jarduera finkatzea urtean zehar, esate baterako San Juan zuen inguruko ohitura edo hori, nolabait, sortu, ez dut esango sortu, baina berreskuratu eta finkatu zuten, baita Santagedako koroak, esate baterako, eta bestelako jarduera batzuk. Eta orduan, adibidez, sakanan izan dira beste talde batzuk, sortu, desegin direnak, eta esango nuke Aizpea dela ibilbide luzena egin duena. Gaurko zuzendaritzan gaudenak 15 bat urte daramatzagu. Aurretik lan handia egin zuten, hori guztia finkatzeko, eta gero guk pixkat haien martxa hartu, eta pixkat gure modura ere zenbait gauza, zenbait ekintza, eta aurrera eraman ditugu. Eta gaur egun badu galako programazio bat urtean zehar, nahiko finkatua eta erreferentea ere badena. Eta elkartean nola antolatzen zarete, nola egiten duzuela, zenbatero biltzen zarete gauzak antolatzeko? Elkartzen gara, noizean behin beharren arabera elkartzen gara, gaur egun kontu asko ere egiten ditugu, WhatsAppen bitartez, halako bilerak, edo informazioa hau ze iruditzen zaizue, ongi, eta holako tarteak, eta gero tartean behin elkartu, pixkat beharren arabera finkatzen dugu bilera, eta gauzak igual antolatzeko eta hola, eta egia esan da, zuzendaritzan gaudenak oso harremana ere badugu bestelako arloetan, eta orduan askotan, nahiz eta bilera ez izan, hitz egiten dugu honi buruz eta beste horri buruz tabernan gaudela esate baterako, eta holaxe moldatzen gara. Eta ze paper dauka elkarteak Irurtzunen? Irurtzunen, lehen esan dudan bezala, azkenean badugu programa jakin bat eta erreferentea da, jendearentzat, eta nik uste dut orain Pikusarrekin batera ere lanean ari gara, eta nik uste dut Euskararen, Euskara bultzatzeko eta Euskal kulturarekin lotutako kontuak bultzatzeko ezinbestekoa dela gaur egun esango nuke. Eta zuek ikusten duzue jendeak zuen gana hurbiltzen dela galdetzera edo programazio eske? Ez bereziki. Egia esan da, jendeak parte hartzen du, hori egia da, gure jarduera guztiek eta onarpena izaten dute, eta jendeak parte hartzen du, baina gero, zerbait behar bada normalean alderantziz izaten da. Guk jo behar izaten dugu jendearen gana, bestelako kontuak antolatzen ditugunean, esate baterako Euskaraldian edo korrika garaia denean,
izaten dugalako deialdi bat egiten da, ez, jende gehiago parte hartzeko, eta, bueno, hortxe kostatzen da jendea mugitzea. Eta Irurtzunen gainontzeko zerbitzuak eta nola daude, nola ikusten duzu hornitua herria? Bueno, seguraski gauza asko izango dira hobetzeko, baina nik uste dut bizitzeko oso herri erosoa dela, ez dauka hiriek dituzten oztopoak, esango nuke, eta, bueno, agian hiriek dituzten gauza on batzuk ere ez ditu, baina hor erdibidean ikusten dut. Eroso bizitzeko oinarrizko zerbitzua ditu, eskola, osasun-etxea, dendak, liburutegia, ez dakit, ez? Eta niri iruditzen zait oso bizitzeko oso, bueno, toki ona, ez? Ni bizi izan naiz Iruñan eta bueno, ona itzuli nintzen. Horrekin ja dena esan dezaket, ez? Eta ze gauza, ezakit, botatzen zenituen faltan Iruñan bizi zinenean? Iruñan nintzena, hemengo ze kontu botatzen dituen faltan? Gertutasuna, nik uste dut, jendearen gertutasuna, hirian, bueno, jendea ezagutzen duzu, baina agian ez da kalera zoazela eta topo egiten duzu jendearekin, bueno, hemen gertutasuna, gero naturaren hurbiltasuna ere bai, batez ere bi gauza horiek aipatuko nituzke. Eta orain nola ikusten duzu bereziki gazteen joera, ze igual orain daude hori hautatzeko non bizi, kanpora joan ikastera, itzuli edo ez, gero, ezakit nola ikusten duzu joera kanpora joateko edo hemen geratzeko? Nik uste dut, bueno, herri honek daukana da jendeak agian alde egiten duela, baina beste jende bat ere etortzen dela, ez? Iruña oso gertu daukagu, baina lehen esan bezala, ez? Hiriaren, ez, agian handitasun horren deserosotasunik gabe, baina aldi berean gertu eta hemen zerbitzuak ditugu, orduan bada jendea, bueno, horren bila dabilena, ez? Ere bai, eta orduan etortzen da. Eta hemengoak, ez dakit, pixka bat, uste dut beti bezala denetarik izango dela, badirela kanpora ikastera doazena, baina gero itzuli egiten direnak. Eta seguraski, bueno, ez dakit, beste batzuk bilatzen dituztenak. Baina nik ikusten dut hori, ez? Jendea ere etortzen dela, eta da jendea gero benetan ere herrian inplikatzen dena, eta izaten duena gero hemengo sentitzen dena edo. Eta lan aukerak hemendik gertu badaude, hor poligono modukoa daukazue, baina imaginatzen dut ere Iruñekiko gertutasun hori lagunduko duela, ez? Bai, hori da. Nik egia esan da, hemen lan aukerak eta nolakoak diren ez dakit, baina egia da, hori ez, Iruñan gertu izan da, beste jende askok ere aukera hori baduela, ez? Lanera joan eta ez duela zertan gelditu, joan etorria egiteko aukera ona dela. Primeran, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta gure bueltarekin jarraituko dugu. Mila esker. Mila esker zuei. Naino iritsi da gaurko ibilbidea, asko gustatu zaigu Irurtzun herria eta baita hemengo jendea ere. Eta hurrengo batean beste herri bat bisitatuko dugu. Agur, ondo segi! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.